Bideo honetan, ikusiko dugu segmentu baten erdibitzailea zer den eta nola eraiki. Erdibitzailea diozu. Hori da, segmentu baten erdibitzailea, segmentuaren erdigunetik pasatuko den eta segmentuaren perpendikulara den zuzena da. Ados, definizio horren arabera, erraz da eraikitzea. Arkatza, errigera graduatua eta eskuaera erabiliko ditut. 9 zentimetroko segmentu bat marrazten dut, eta AB deitzen. Luzera horren erdia 4,5 zentimetro heldu da, horrela segmentuaren erdigunea kokatzen dut. Bikain, orain, eskuaira ongi koka ezazu. Angelu zuzenaren alde bat segmentuaren gainean ezagiz, angelu zuzenaren erpina segmentuaren erdigunean kokatuz. Gero, erdigunetik pasatzen den perpendikular honen norabidea marrazten dut, eta zati hori errigerari esker luzatzen, zuzen baten marrazteko. D zuzena deituko dugu eta kasu, irudiaren kodetzea ezahantz. Angelu zuzena eta luzera bereko bi segmentuak. Hurra, erdibitzaile baten eraikitzeko lehen metodoa zen. Barka, beste bat ikasi behar dugu? Lasai zehatz. Konkretuki, koka ezazu M puntu bat, baina kasu, ez da erdibitzailearen barne izan behar. Eta orain, AM eta BM luzerak konpara itzazu. AM luzera, BM baino tipiagoa da, eta orduan. Zaude pixkat. Orain, erdibitzailearen beste aldean N izeneko puntu bat koka ezazu eta AN eta BN luzerak berriz konpara itzazu. Kasu honetan, AN luzera, BN baino handiagoa da. Are, argitzen ari zaizu? Ez dakit. Badirudi, erdibitzailearen barne diren puntu guziak A eta B puntuetatik ber distantzian direla. Hori bera! Gainera, beste zentzuan ere baliatzen alda. Orain propietate hau, ontzat eman dezagun, nahiz ez dugun frogatua. Segmentu baten erdibitzailea, haren muturretatik distantziakide diren puntuen multzoa da. Orduan, erdibitzaile horiek bestela eraikitzen ahal dira, konpasa eta errigera erabiliz. Beste segmentu bat marrazten dut, CD izenekoa adibidez, konpasaren edozein irekidura hautatzen dut, eta bi zirkulu arku marrazten ditut. Baina kasu, Irekidura segmentuaren erdia baino handiago izan behar da, bestenaz ez dut ebaki punturik kausituko. Berriz egiten dut. Erdibitzailearen puntu bat eraiki dut. eta zuzenaren marrazteko, Beste irekidura bati esker, eta segmentuaren beste aldean izanen den bigarren puntu bat eraikitzen dut. arrazoi duzu. Zehatz. Bukatzeko, bi puntu horietatik iragaten den zuzena marrazten dut, Eta, bai irudiaren kodetzea ez dut ahantzi behar. bikain, zuen aldi orain.